Apa, gaur faktorizazioa ikusiko dugu. Bideo hau da pizka bat berezia, zetan bertan ikusiko ditugu teknika batzuk faktorizatzeko, baina karo, teknika hauek ja ikusita dauzkagu. Zeintzuk dira, bigarren mailako ekuazioa, biderkadura nabarmenak, faktorizazioa, Ruffini eta faktore komuna. Hauek badakizkizu egiten jada, ez da, laugarren DBH edo lehenkoko batxierren ikusten da faktorizazioa, jakin beharko zenukete egiten. Ez bada horrela lasai. Teknika bakoitzak bideo bat dauka. Bera saltzen, bigarren mailako ekuazioen bideo bat daukazuen. Ruffiniren beste bideo bat daukazue. Faktore komunaren beste bat. Eta horrela, hemen errepaso moduan joango naiz eta nahiko arin. Ondo ulertzeko nola faktorizatzen den. Hori da dena eta benga, guazen. Esan dudan moduan arin joango naiz. Gogoratzeko jarriko dut hemen formula eta listo. Orain, ikusiko ditugu ariketa pare bat. Bigarren mailako ekuazioa agertzen bada, guk ebatzi egingo dugu, ezta? Daukagu A, B eta C, kokatzen ditugu formulan, ezta? Hori hau badakizu egiten, eta kalkulatzen dugu. Emaitza da 3 eta 2. Zer egiten dut honekin? Adi, hau beti jartzen da horrela. X, 3, X, 2 eta erdian hauen kontrako ikurra. Kasu honetan plus dira, plus 3, plus 2, hemen izango dira minus 3, minus 2. Harina azalduko dut zergaitik gertatzen den hau. Hauek, zer dira Xen erantzunak, ezta? Horrek esan nahi du X bardin 3, X bardin 2. Igarotzen badut 3 ona, gelditzen da X ken 3, eta 2 ona igarotzen badut, X ken 2. Eta listo, hau da faktorizazioaren emaitza. Oso erraz, beste adibide bat, ebazten dugu, hau jartzen dut, ebazpena jartzen dut zuek konprobatzeko, zuek egiteko, eta honela da, eta listo, eta apur bat gogoratzeko, esan dudan moduan, bideo bat daukat, hau askoz motela hau azaltzen. Ja, duzuen urteekin jakin beharko zenuk eta hau oso ondo egiten. Beraz, honen emaitza da minus bat eta 2. Eta hemen esan dudan moduan, kontrako ikurra jarri behar diegu, ezta? X gehi bat, bider X ken 2. Hori da, bigarren mailako ekuazioekin hau egiten da, gero ikusiko ditugu adibide gehiago. Eske, egon lasai. Hau ikusita, oazen biderkadura nabarmenekin. Ez bazarete gogoratzen nolakoak diren, hauek dira, gelditu, begiratu apur bat eta gogoratu. Goazen adibide batzuk ikustera. Lehenengokoa, nola dakit hau biderkadura nabarmena den edo bigarren mailako ekuazioa den, eukin begiona, fijatu behar gara, hau eta hau direla zerbaiten karratuak. Kasu honetan hau da Xen karratua eta kasu honetan da lauren karratua. Orain salduko dut honena. Orduan, honen emaitza da, X hartzen dugu kontuan, X. 16 hartzen dugu kontuan, lau. Eta 6 ikur hartungo dut, hirugarrenaren ikurra. Plus. Eta listo bukatu da. Karratuan jarri eta listo. Orain, eukin kontuz hemen, Zergaitik, hau zenbaki baten karratua da, ondo. Hau zenbaki baten karratua da, ondo. Baina hau izan behar da zeren erantzuna. Honena, B, A, B. Beraz, egin hau. X karratu, gehi, B, bider X, bider lau, gehi, lau karratu. Ebazten badugu, emango digut erantzuna dela ikusi duguna. Hau eta hau bardina da, orden ez berdina, baina bardina da. Begion eduki, ez baduzu hau ikusten, eta hemen, bigarren mailako ekuazio bat egiten baduzu formularekin, emaitza berdina da. Baina asko zerrezagoa da, biderkadura nabarmen bat dela. Hau, jarri genezake honela, hemen jarri dut, jarri genezake horrela. Argi ikusteko hau eta hau berdina dela, X gehi lau karratu da, X gehi lau, bider X gehi lau. Bost karratu da, bost, bider bost. Hori bardin. Beste bat, bilatzen ditugu bi karratuak. Hau eta hau, ezta? Hau da Xen karratua eta hau da baten karratua. Ikurra hau hartungo dugu, eta listo, X ken bat, karratu. Goiko alez bardin, X ken bat, bider X ken bat, eta listo, kontuz, hau egin, eta konprobatu honen bardina dela. Ez egin gauzak, harin, eta pentsatu gabe. Eta orain, hirugarren biderkadura nabarmena eta garrantzitsuena. Faktorizazio ariketetan gehien agertzen dena da hau. X berbi, ken bederatzi. Hau da, X gehi 3, bider X ken 3 da hau, justo hirugarrena. Biderkadura nabarmen hau agertzen da leku pila batean, ikusi ditugu arrazionalizatzean, orain ikusten gaude hemen, ikusi ditugu biderkadura nabarmenen gaian, askotan agertzen da, begiona daukazu hau ikusteko. Bigarren mailako ekuazioak eta biderkadura nabarmenak. Zer gaude, berri bigarren mailan? Normala da. Ez baditugu ondo kontrolatzen laugarren eta lehenkoko batxierren, nahi du esan orain arte ez ditugula ondo ikusi. Oso garrantzitsuak dira, eta ondo ulertu zer egiten dugun haietan. Hau esan da, ikusi ditugu ja bi teknika, ez da bigarren mailako ekuazioa eta biderkadura nabarmenak. Gelditzen dira Ruffini eta faktore komuna.
horiek ikusita, jongo gara ariketa oso zail batera. Bueno, ez da zaila baina da oso konpletoa. Eta ez baduzu ulertzen oraindik zer esan nahi duen faktorizatu hitzak edo zer den faktorizatu edo zergaitik nago hau egiten, lasai. Ikusiko dugu. Bueno, Ruffin ikusi dugu beste bideo batetan, baina ze gertatzen zenan, esaten zigun beti zerekin zatitu behar den Ruffin, ezta? Kasu honetan x-ken 3, bajarriko genuke x gehi 3 eta egin. Baina, ze gertatzen da orain? Ez digu ezer esaten, orduan guk jakin beharko dugu. Bueno, lehenengoko pausua zenbakiak jarri, bale? Aurrean ditugun zenbakiak jartzen ditugu. Badakizu egiten. Marrak jarri eta orain bilatu behar dugu hemen jarri behar dugun zenbakia. Nola? Ba, bueno, esaten digutena da hemen 0 eman behar duela, zergaitik, zatiketa hauek zehatzak izan behar direlako, eta horretarako hartungo ditugu zortziren zatitzaileak diren zenbakiak. Plus minus zortzi, plus minus lau, plus minus bi eta plus minus bat. Beti azkenengo zenbakiaren zatitzaileak diren zenbakiak. Hau izango balitzateke lau, hartungo genituzke bakarrik emetik behera. Izango balitzateke bi, bitik behera. Eta horrela. Eta orain zer? Ba bueno, joango gana banan zenbakiak jartzen. Minus bat egaz, gero plus bat, gero minus bi, gero plus bi, hemen 0 eman arte. Bat egingo dut froga moduan, hartungo dut lehenengokotik. Plus bat, bat, bider bat, 0, bat, minus bost, minus bat, 0, plus sortzi. Ez digu eman hemen 0, ezta? Horrek esan nahi du ez dela plus bat. Nik badaki zein den, bale? Ariketa hauek prestatuta daude, nik egin ditut. Baina, bueno, zuek joan beharko zinatekete denak frogatzen. Nik badakit minus bat dela, eta bueno, egingo dut. Horrela, bale? Harin noaz, eta badakizue hau egiten. Minus sortzi, 0. Bagoaz aurrera. Zer gertatu da hemen? Hau da laugarren mailako ekuazioa, ezta? Laugarren maila. Eta zer egin dugu Ruffinerekin maila bat jaitsi hirugarren mailara. Beraz, orain jarraituko dut Ruffini egiten bigarren mailara heldu arte, zer gelditzen da beste pausu bat. Bueno, egingo dugu, pim pam, hartzen dugu zortziren zatitzaileak, hemen daude, eta berriro banan egingo ditugu, minus bat, plus bi, minus bi, eta danak. Nik badakit zein den, bale? Nik badakit bi dela. Beraz, egingo dut. Zer ematen duen, 0. Orain bai, jaitsi dut bigarren mailara. Hau beti egiten da bardin, bale? Egingo bagenu hemen bosgarren maila, jaitsi beharko genuke lehenengo laugarren mailara, gero hirugarrenera eta gero bigarrenera. Zergaitik bigarrenera? Hemen gertatzen da gauza bat, ezta? Eskolan esaten dute, bigarren mailara jaitsi eta egin. Bueno, egin genezake beste Ruffiniren maila bat. Honen zatitzaileak hartu eta egin, hori egin daiteke. Baina, eskoletan esaten dutena gehienetan, zuek galdetu, da, bigarren mailara heltzen garenean, bigarren mailako ekuazioa aplikatu. Nola? Badakit, hau laugarren mailakoa dela, ezta? Laugarren maila hau izango da, hirugarren mailakoa, horrela, eta hau da, bigarren mailakoa, eta zenbakia. Beraz, hau jarriko dut hemen, x karratu, ken lau. Zergaitik, xek, x0 delako. Lasaiz eta gero ikusiko dugu honen beste adibide bat. Eta orain begi hona badokazue, ikusiko duzue nola hau den biderkadura nabarmen bat. X gehi bi, bider x ken bi. Eta orain, nola faktorizako dut hau? Hartu minus bat eta bi, eta aldatu ikurrak. X gehi bat, bider x ken bi. Lehen egin genuen berdina. Eta jartzen dut hau ondoan. X gehi bi, bider x ken bi. Ruffinirekin honela egiten da beti, bale? Hemen eman diguten zenbakia kontrako ikurrarekin jarri, bigarren mailako ekuazioa ebatzi lehen ikusi dugun modura, eta emaitza ondoan. Orain ikusiko dugu beste adibide bat, lasai. Baina, hori ikusi baino lehenago, faktore komunak erakatsi nahi dizkizuet. Hau da emaitza eta listo, guazen faktore komunetara. Harin noa, bale, badakizu hau egiten. Bia gehi bi, faktore komuna, bi. Bia zati bi, a, bi zati bi, bat. Oso erraz. Beste bat, 6 eta bederatzinen faktore komuna, 3. Akarratu eta berriruren faktore komuna txikiena, akarratu, 3 akarratu. Egiten dut lehen egin dudan berdina, eta hau da emaitza. Ez badakizu egiten joan faktore komunen bideora, hau bakarrik da errepaso modura. Eta orain, garrantzitsuena eta gai honetan beharko duguna da, hau. Denek dute x, ezta? Denek, beraz, jarriko dut x aurrean eta denei jaitziko diet maila bat. X, berriru, berbi, berbat eta lau. Zergaitik,
X ber lau zati X, X berriru, X berriru zati X, X berbi, X berbi zati X, X. Horrela, orain ikusiko dugu ez bidea, lasai. Vale, jazta, orain arte ikusi ditugu bigarren mailako ekuazioak, identitate nabarmenak, Ruffini eta faktorizatu. Ze gelditzen da orain? Ariketa kompleto bat egitea, bale. Honen izango litzateke, agertzen denen ariketa gelditu eta egin. Ikusi dugunarekin orain arte, badaukazu ja erraminta batzuk ariketa hau egiteko. Saiatu egiten ikusi gabe. Ondo egiten baduzue? Zorionak, oso ondo. Ez baduzue ondo egiten, ez da zer gertatzen. Egin berriro. Bilatu ariketak eta egin. Ea zelan doan, mega, bazen. Bueno, a ber, orain arte ez baduzue zer ulertu, bueno, zer ez, bale. Ni badakitu ulertu duzuela, baina gauzak ez bada zaizkizue argi geratu, orain ikusiko dugu nola egiten den, bale? Hau da ariketa oso bat, nahiko kompletoa. Azten gara honekin, bale, zer dugu hemen? Ruffini, ezta? Baina kontuz, Ruffini egiteko azkenengo zenbakiak ezin du eduki, X. Beraz, denek dutenez X, X da faktore komuna eta listo beste guztiei jaitsiko diegu maila bat. Justo aurreko ariketan ikusi genuen moduan, orain bai, egin dezakegu Ruffini. Hemen, ahaleginduko bagina Ruffini egiten ez liguke emango erantzunik. Bale, hasik ez egin, fijatu ondo, azkenengoak X badu, kendu egin behar digu faktore komunarekin. Ariketa hauek prestatuta daude, eta bueno, azkenengoan X badago, hau egin daiteke. Orain bai, jarri zenbakiak Ruffini egiteko, jarri marrak, eta hemen, zer emingo dugu? Minus biren zatitzaileak diren zenbakiak. Zeintzuk? Plus, minus bi, plus, minus bat, hemen jarri ditut. Orain, banan egin behar duzu zuek froga. Nik badakit zein den erantzuna, zergaitik, nik egin dudalako diapositiba hau. Beraz, minus bat, eta hau da erantzuna. Zuek ikusi, bale? Ikusi nola egin dudan, eta fijatu ondo. Orain, laugarren maila da hau, hirugarren maila da hau, eta jarraitu behar dugu jaizen, ezta? Bigarren mailara arte, beste bat, berriro ere, minus biren zatitzaileak hartu, nik badakit zein den, eta egiten dut. Orain bai, laugarren maila, hirugarren maila eta bigarren maila. Lehen ikusi genuen modura. Bigarren maila jarriko dugu hobeto, argi ikusteko, hau da X lau, hau da X berriru, eta da X berbi. Beraz, hau da X eta honek ez du, hiru. X berbi, gehi lau X, gehi bat. Oso erraz, bale? Fijatu ikurretan eta fijatu Xek duen mailan. Egingo dugu bigarren mailako ekuazioa, ez dut egingo, bale? Ez dut formula aplikatuko. Direktamente emango dizkizuet erantzunak, zuek egin eta ikusi. Bale? Listo, orain, faktorizatu dugu guztia. Nola jarriko dugu hau dena ordenan? Pizkanak. Lehenengoko pausua zein izan da, faktore komun ateratzea, ez da? Beraz, X hori jarriko dugu lehenengo. Bigarren pausua izan da Ruffini. Minus bat, jarriko dugu X plus bat. Pi, jarriko dugu X minus bi. Lehen erakatsi dizuedan moduan, bale? Ikurra aldatu. Orain, bigarren mailako ekuazioa ebatzi dugu, ez da? Minus bat, jarriko dugu X gehi bat. Eta bigarren mailaren bigarren erantzuna minus bat iruren jarriko dugu X plus bat iruren. Bukatutzat eman dezakegu ariketa, bale? Niretzat ariketa hau ja bukatuta dago eta ondo dago eginda. Baina, eskolan maizuak andereñoak esan aldu, hau jarri daiteke beste era batera. Ruffiniren bideoan erakutsi dizuet nola egiten den. Joan eta ikusi. Baina, jakin, hau dugunean, hiru hau igaro daitekela Xen aurrera. Hiru, X gehi bat. Eta listo, horrela bai, horrela bukatuta egongo litzateke ariketa. Erraza izan da? Klaro. Eta listo, ikusi dugu zer den faktorizazioa. Izan da bideo nahiko kaineroa. Teknika pila bat ikusi dugu bigarren maila, identitateak, faktore komuna, Ruffini, pim-pam eta gero dana nahaztu dugu ariketa kompleto batean. Pero dut ulertu izana, bale? Bideo honek balio du gauza baterako. Honen arte pentsatuko zen duten, zertarako ikasten dut bigarren maila? Zertarako ikasi ditut identitateak? Pimba, honetarako faktorizazioa egiteko. Eta listo, zertarako balio du bideo honek zuek ikus dezazuen ahal duzuela egin. Bale, orain arte ikusi dituzuen guztia aplikatu. Eta egin, ahal duzue egin, ez blokeatu, ez egin, eskenik hau, ez dakit. Ariketa, azkenengo ariketa Ruffinirena kompletoa ondo egin baduzue, zorionak, oso zaila da. Gauza asko jakin behar dira ariketa hori egiteko. Horrela bada, benetan, oso ondo, bideo honetik zoazte. Urrengo bideoa nahiko zaila izango da, zaila izango da, hau dena aplikatuko dugu beste modu batean, eta urrengo bideora arte. Eskerrik asko bideoa ikustearren, gustatu bazaizue banatu hortik, zuen lagunek eta, mira este tío como explica. Eta listo, hori da dena, bale? Eskerrik asko benetan, eta urrengoan gaude. Agur!